Ane López Arrasatearra Grezian bizi da, Atenasen, eta hain zuzen be hiriark jasoten dituen hainbat eta hainbat errefuxiatuekin lanean dihardu, aktivista moduan, guazen ba gaixa sakona aztertzera beakin. Atzalde hon, Ane? Atzalde hon, Eneko, zer moduz? Ondo, zeue bai, Atenas aldian dana ondo? Ondo, gaur lainotuta dauko, baina bestela oso ondo, bai. Bueno, guazen astera, 3 bat urte Alemanian egin ostian, urte eta erdi ja Grezian, ezta? Bai, aldaketa handisa, baina bai, erabaki nagoen hona etortzia eta lan bizitza bizkat aldatzia eta ba hemen nago ondio. Eta bueno, zertan datza, zertan ze izan da apur bat aldaketa hori kontau? Zertan zabitzen hor edo? Ba, ni bizi nintzen Alemanian eta naukon, hori, lana gainera unibertsitatean bai nagoen eta dana, eta etorri nintzen Greziara oporretan, eta gustau jaten pila bat. Eta gero buelta nintzen berriro, 10 egun, eta gustau jaten gehiago, eta gero hilabete, eta gehiago, eta bueno, ja esan nagoen hona etortzia. Eta gero egon naz hemen oso interesgarri zairu ditu jaten irisa eta errefuxiatuen asunto dana eta hori, eta horregatik hemen geratzia erabaki nagoen. Eta gaur egun be hori hortan dihartuzu, ez da apur bat errefuxiatuekin eta lanian edo eurei laguntzen bentzet? Bai, bueno, nabil, egisa esan nabil gobernuz kanpoko erakunde batekin edo, nabil nire lagun gehienak errefuxiatuak die, barduan azkenean gai horrekin zauz beti. Eta ontsa daukot beste lan bat, nabil, call center baten lanian, baina da bakarrik hilabete batzutarako. Benetanik beste proiektu batzuk daukot eta buruan. Eta hori. Eta zeintzuk dira proiektu horrek, jakin baleke? Nahi dut idatzi horren inguruan eta horretan nabil pizkatxo bat, bai informatzen, hemen ikusi duten guztiza eta gustoko jaten horren inguruan idazpia edo. Lagun batzuk egin behar dugu proiektu bat, batzuk marrazten daue, beste batzuk ateratzen dituzte argazkisak eta nahi dugu inolako zeo zer. Bai, pizkatxo hori, Esan duzu, zeure lagun gehienak errefuxiatuak diala, zer dela eta kontatu apur bat zeinan zeure egunerokoa hor edo? Nola saldu, ni etorri nintzenean hona bazko egon nintzen, hori, Exargia hauz horretan, ez? Eta azkenean horre errefuxiatu pila bat dauz, edo, migrante pila bat, ez? Ni be migrante naz, eta orduan, hor egon zen movida oso politxa, eta azkenean hor lehen ziena bakarrik ezagunak gero nire lagunak di, ez? Azkenean nire kuadrilla da hango jendia, eta hango jendia dator bakoitzarri alde batetik, eta egoerak daukogu bakoitzak beriak, eta orduan horregatik. Azkenean gai horren inguruan naiz eta ez, kuadrillan azkenean horren inguruan hitzen dugu berba, orduan bai. Hane, eta ze realitatekin egiten duzu topo, zelako egoeratan dauz errefuxiatuak, zeure lagunak dian errefuxiatuak? Azkenean fase asko die, ez, eta ikuste kanpamenduetan bizi dan jendia eta hemen bizi dan jendia azkenean dauk egoera desberdinetan. Kanpamenduetan egoera da oso tragikoa, telebistan ikusten dana eta, da oso gaizki dau, jende pila bat dau, egoera oso zaila da, baina gero irira heltzerakoan pizkat aldatzen da, baina gauzia da jendeak jarraitzen dauela itxoiten paperak hartu arte edo, estatus hartu arte, eta hori da lehen denbora pila bat, ez? Lagun gehienak hemen doi ez 2 urte, eta orduan itxoite horrek bai azkenean burua bihurtze dut pixkat, zoratu itxen zarez. Bueno, baina esan behar da, lehen komento duzun Exargia auzo hori dala nolabait errefuxiatuen bilgune edo apur bat hor bizidian ageixen bat eta edo kontatu apur bat zer dan? Bai, hori da, askotan agertu da telebistan eta hauzo anarkista bezala, anarkistek intzabiena esan hauzoan kontrola hartu bezala, eta orduan denbora baten izan zen egon zin proiektu pila bat, igual janariza gratis eta etxok pila bat, eta proiektu asko. Ontxe gisa esan, bai proiektua zalako izan perfektua eta polizia sartu dalako barruraino, asko aldatu da gauza, ez da lehen bezala, ni heldu nintzenean ondion jende pila bat zauen eta proiektu pila bat eta ontxe dago gauza pizka tolan. Baina, bada jendia batzen da hor, azkenean, hor plazan azkenean juten zare hori, denbora pasata
hori bai proiektu politikoa da, ez? Pixkat, hor danak batera egotia eta bateak bestian gandi bai ikastia eta hori, eta bai. Eta ondiope, zeuen kontrolpian dauela esan geke, edo poliziak sartzen da, patroietan ibiltzen da hortik? Bai, justo sartu da eta gainera oso kurioso izan zen, bueno, Goienarako hori testu idatzita gero ja, 2 astetan gauzak aldatu die pila bat. Sartu da polizia barruraino eta gainera pasatzen die hori patruiatzen, eta horrek itxen da azkenean, claro, egoera irregularrian da zen nire lagunak, azkenean hasi bidela korrikan, eta, bueno, ez dela insegurua. Eta, bueno, fase beste berri bat, eta bizi beharko da beste fase baten, beste lekuren batzuk aurkitu edo, bai. Nunguak dira orokorrian hor dauzen bizilagunak? Emuten da, bueno, entzuten da nian errefusiatua, emuten da bakarrik gehizena diela siriakoak, baina gero errealitatea ez da hori, gainera, bueno, siriakoak ontsa hasi die berriro etortzen, baina gehizenak ja juntzien. Eta bai, ekialde hurbilekoak, ez gehienak, Palestinako jende pila, Kurdistaneko jende pila, Turko pila, bai, Iraneko pila bat, Afganistan, horiek. Eta gero, bueno, Afrikako herrialde askokoak, bai, Marruekosekoak eta iparraldekoak. Eta errefusiatuekin jeurekin bizitzeko aukeri esan duzu estan, Bai, etorri nintzenean, bueno, bizi zen nintzen horrek Exargiako auzoko okupa baten, haiekin, eta bai, hilabete askoan egon ginenan bizitzen. Eta, bueno, azkenean bihurtu ziren nire familia bezala, ez, bizi ginenan 80 pertsona. Eta gero, bueno, polizia etorri zen, desaloja egin zabien etxia, eta izan zen nahiko traumatikoa bai, baina gero ingin protesta bat eta, bueno, horiekin bai ondion kontaktuan segitzen dut, eta badi hemen nire familia bezala, ez. Joan etorri asko egoten da denpora, hau da, jentia etorri fan iten da? Bai, bueno, hasieran naukoten lagunetik ontset naukoten lagunetara azkenean gehizena jundie, eta ni, klaro, erdi tristez, azkenean hemen laguna joten die, baina gero posik haien dako, azkenean haien gatik, ze. Eta bai, oza, jendia heltzen da egunero, ona. Eta, bueno, heltzen da irletara edo pasatzen da fronteratik, eta gero atena zera etorriko da egun bat, orduen, bai, ongi etorri handisa dago. Oso dinamikoa da irisa bera, eta jende asko dago irisan, eta bai, junda etorri eta... Eta aurrera begiran, ze asmoakotzu? Ikusten da bentsate motivazioa ondixea akotzula, baina ez dakit ze asmo horriaketako asmoakotzun. Nik ez dakit, nera beti esatozta hori, bai, galtzozta, noiz etorriko zare? Eta, klaro, ez dakit, oingoz hemen gelituko naz, baina ez dut pentsatzen hemen betiko gelitzia, ez. De hecho, Euskal Herrira egunen baten bai hueltauko naz, hori da plana, baina oingoz ez dakit, bueno, plan barik, a ber zeurteten dan, holan bizinaz nik pixkatxoat, goduen. Improvisatzen baita, ez da? Momentuko hain eta... Bai, gaur hemen bizar ikusiko. Ederto, Ane, bueno, ondo segi, Grezia alde hortan, segi apur bat bizitzaz gozatzen eta ingurukoei laguntzen aldozun enean, eta izango dugu elkarren berri. Bale, bai. Agur, eskerrik asko. Agur. Agur.